Santa Katalinako itsasargiak hemen ditu errotuak Lekeitiotik hurbil bere oinarri harinak. Hemendik zelatatzen zituzten kostaratzen ari ziren baleen mugimenduak. Gaur egun berriz, telekomunikazioetarako dorre modernoa da. Santa Katalinaren haitzuloetatik igarotzen ari gara. Hemen bizi izan ziren gure arbasoak duela 30.000 urte, itsasoak ematen zizkien arrain eta mariskoekin elikatuz. Eta azkenean Lekeitio dugu begien aurrean. Talaia, portu eta isuntzako hondartzarekin. Erdiaroko arrantzale herriska hau hiribildu moduan sortu zen Maria Diaz de Arori esker duela 600 urte baino gehiago. San Nikolas Irlara heldu gara. Hona ekarri zituzten 1578an izurriak jota zeuden gaixoak, auzoak kutsa ez zitzaten. Lekeitio, portu bikainaren eta Andre Mariaren elizaren inguruan hasi izan da. Eliza, Euskal Herrian dagoen gotikoaren eredurik galantena da. Portua, oraindik ere, arrantza eta kirolgune garrantzizkoa da. Baina, Erdiaroko Lekeitio gaur egun batez ere turismo gune bizia da, hotel azpiegitura trinkoa duena. Karraspio hondartzako aparraren zipriztinak heltzen zaizkigu. Hau da Lekeitiar gehien biltzen duen hondartza. Lea ibaiaren bokaletik sartzeragoaz. Padura hauetatik aurrera eginez, Zubieta, Lursail eta Jauregira heltzen gara. Bizkaiko etxe barroko dotoreena da, lorategi zainduekin. Etxearen aurrealde bikaina eta inguruko insignis pinuak ikusgarriak dira. Jabeak gutizia botanikoak jota ekarri zituen duela 150 urte eta gaur Euskal Lursail handiak betetzen dituzte. Itsasora itzuli gara berriz, kaio multzo zaratatsu batekin batera. Karraspio atzean utzi dugu. San Nikolasetik begiratuta, tropikoko senaia dirudi iaia. Zuhaitzen adarrek atzamarka diezaguten uzten dugu, itsasertzeko paisaiaren handitasuna dastatzearren. Hau bezalakorik ez dago begiak goxatzeko. Errepide bihurgunetsu hau, txirrindulari eta ibiltarien bidea aurrerapen azkarraren lekuko izan da. Berak eramango gaitu 10.000 biztanle eta 2.500 familiatako herrira. Eraiki zenetik duela 700 urte, bere jarduera nagusitik bizi izan da beti.
arrantzatik alegia. Ondarroak besoak zabalik dituela hartzen gaitu. Arrantzaleak portura iritsi eta jasotakoa bertan usteko irrikitan daude goizeko lehen orduetara arte gau osoan lanean jardun ondoren. Ondarroa, oiz menditik jaisten den Artibai ibaiaren ertzean eraiki zen. 1794an soldadu frantsesek erre egin zuten eta 3 eraikin baino ez ziren zutik geratu. Horietako bat Andre Mariaren eliza izan zen. Haren pinakuluek alde zaharreko kaleetako joan etorria zaintzen dute. Lo daude motoreak berriz lanean hasi arte. Atzean, Santiago Calatrabak eraikitako zubia ikusten dugu. Arkitekto ezagun honek Euskal Herrirako egin zuen lehenengo lana da. Ondoren, Bilboko zubi zuria eta Sondikako aireportuko terminal berria diseinatu ditu. Artibai ibaiaren bokaletik irten gara. Itsasargia dago goikoian. Hondartza txiki-txikiaren gainetik igaro, Ondarroa atzean utzi eta bagoa zarrantzontzi honen tripulazioarekin batera. Baina itzuliko gara bai, gaua amaitu eta eguzkia berriz irtetean.